Orain arte egin dugun prozesuarekin edo jarraitzea eta orain arte izan den bezain besteainoko aberasgarria izaten jarraitzea. Eta orain ere pixkat, igual beste fase berri batean sartu eta gobernantzia ere dutikan, nolabait ere aspektu tekniko edo konkretuagoetara salto egitea eta hor ere ikastea eta gaitzea. Ikusten dudana, sentitzen dudana eta bizitzen dudana esperientziaren poderioz, hori dana saiatu mahai gainean jartzea, transmititzea eta konpartitzea. Eta bestalde baita ere importante iruditzen zait besteekin konpartitzea eta azken finean besteen esperientzietaz aberastea eta ikastea. Dudarik gabe gai guzti hauetan bezala azken finean harremana sakontza baita ere interesante izango litzateke. Garapen agentzi bezala gustatuko litzaidake sarean egotea eta etengabeko harremanean egotea enpresa txiki eta ertainen arazoei dagokienean, beste garapen agentziekin batera partekatuz, baita ere Foru Aldundiarekin partekatuz, eta orkestra ere hor da talde horretan. Eta ere berean, erreferentzia hori lortzeko enpresa txiki eta ertainen artean, agian know-how hori gure etxean geritzea, ez agian beste kanpo profesionaletara zabaltzea. Idorgi Berritzenen lan egiteko modua aldatu egin dugu, eta honek eskatzen du guk pertsoneki teknikuek ere lan egiteko moduak aldatzea. Orduan, espero dut prozesu honetatik lan modu berri hauetako egokitzea edo ikastea. Foru Aldundiarekiko ditugun espektatiba edo ditudan espektatiba nagusienen artean elkar ezagutzia dela, nagusiena edo importanteena. Beste leku batzutan ere, topo egiten dugun edo lan batea egiten dugun arren, foro honen inguruan edo lantalde honen inguruan ateatzen dien gauzak, nik usten dut beste edozein momentutan edo leku edo gunetan ere jende berdina egon arren ez diala ateatzen. Orduan horregaitik ikusten dut benetan dela probetxuzkoa elkarren inguruan egotia, elkar hobeto ezagutzeko, baina gertutikan. Bakoitzak zer egiten deu, bakoitzak zer arazo ditun, eta bakoitzak zer problematika ditun, eta hobeto ezagutzen gean inean, bestian lekuan jarri eta hobeto elkartu gintezke. Enpresa txikiek krisialdiaren eraginez ahuldu egin dira. Betiko zailtasunei apur bat ahultasun hori gehitzen jaki ezta. Facilitadoren prestakuntzak espero dut albideratuko digula zelabait arazo horiek gainditzeko formula berriak edo erramintzak azken finean eskuratzeko eta laguntzeko gainditze prozesu horretan. Beraien beharrak, arazoak eta proiektuak bideratzeko baliabide gehiago izatea. Nire espektatiba pertsonalak bete indiela eta, gainera igual espero baino hobeto, Esperientziak eta lan egiteko moduk partekatu inditeu, baina baita gainea ikuspuntu ezberdinak edo garapen agentzi bakoitzak ditugun arazoak. Orduan alde hortatikan oso baliagarri izan zait ikasi indetelako eta gero gainean neurri handi baten garapen agentzi barrun nire burua kokatzeko ere balio izan dulako. Eragile ezberdinen lankidetza sareari esker lurralde ikuspuntua hartu dugu, orain arteko eskualde ikuspuntua atzera utzita. Eta, bestalde aipagarria da, beste eskualdetako teknikarien esperientziak entzuteari esker kontratu garela baditugula arazo eta behar amankomunak eta errazagoa da enpresak dituzten behar horiei guztiok batera erantzutea. Nik uste dut garrantzitsua dela, iritsi gehala adostera ere sentsibilizazioaz gain zerbait gehiago egin dezakegula, Orduan, definitutako marko horren barrun hastapen faseetan ere badugula zer esana eta esperientzia praktikoak daudela fase hortan. Garapen agentziako proiektuak gehiago ezagutzeaz gain, Foru Aldundiko kideek ikusi dute non gauden eta fokoa enpresa txikietan jarrita dagoenez, beraien erramienta bat izan gaitezkela enpresa txikietara iritsi eta programa ezberdinetan lan egiteko. Valorazio oso positiboa egiten dut. Elkar ikasketa eta elkar ezagutza oso handia izan da. Agentzien desberdineko teknikariak gure arteko ezagutza asko hobetu da.
Eta ezagutza aparte, nik uste dut ere oso garrantzitsua izan dela partekatzea eta ideiak elkar sortzea ere den artean. Foru aldundiarekiko harremana ere poliki-poliki sendotzen ari da eta konfiantza gero eta handiagoa dagoela uste dut. Guzti honetan, orkestra izan duen papera izan da oso garrantzitsua. Ze beraiek eman diguten marko teorikoarekin lagundu digute pentsatzen, gure lana hobeto ezagutzen eta azken finean konzeptu berriak sortu ditugu eta definitu dugu eta adostu ditugu lan egiteko modu berri batzuk, ez? Ia urtebeteko lana izan da eta urtebete honetan gauza asko atera dira mahai gainean eta oso aberasgarria izan da, bakoitzak nola pentsatzen duen eta egiten dituen ekarpenak ikustea, ez? Orduan, egon dira kritikak, baina nik uste dut zentzu guztietan eraikitzaileak izan dirala eta onak prozesu guzti honetan. Prozesu honek lagundu gaitu pixka bat zehazten nola eragin enpresa txikiei edo nola lagundu hobeto, ez? Baina oraindik falta zaiguna da hori zehaztea, martxan jartzea. Proiektu zehatzekin edo programa zehatzekin eta hor ikusiko da pixka bat benetan hori lortzen ari garen edo ez. Hasieretik inportantzia gehiena dazkatena, harremana sortzea eta konfiantza lortzea. Hau betea dago. Bai egia dan eta ez da beten, eta goz beste arden, bidea hasi egina dagoen, baina segurenaren nire horrengatik, zatik ezin dune june saio guztietara, falta da, pauso bat emateko, ez? Baina konfiantzaia hasten ari lortzen gure artean, baina zerbait gehiago egin behar dugu. Prozesuari alde batetik eskatuko nioke, marko teoriko horren aplikazioak gehiago edukitzea prozesuan zehar bertan. Zer nik uste benetan aplikazio eta eredu adibide erreal horiek aberazten dutela benetan prozesua bea. Eta Gipuzkoa Sareani eskatuko nioke ez egiteko bereizketa eskualde arteko maila eta fasilitadoren prozesua horre egon behar dela momentu batean bi maioien arteko olako nazketa eta momentu batean egon behar dela hor interaktuazio bat ze bestela gelditzen da komunikazio hotz baten gelditzen da bi maioien harremana. Nik honi bizi mantentzea eskatuko nioke ze sentidutan. Nolabait konpartitu den guztie, reflejauta ikustea eta azkenen Gipuzkoko garapen hortan onuradunek izango dien enpresa txikik baita jatzeko honek bizi seitzea. Ze sentidutan? Programak ateatzeako garaien, edo eozin estrategia, lurralde estrategia definitzeako garaien, bai garapen agentziokin kontatzea aldundiak. Ez dut esaten guain arte bezala hilero biltzen seitu behar deunik edo ez, baina bai definizio guztioitan areta gehiago kontatzea gukin garapen agentziokin, azkeneko onuradunek enpresa txikik izan da kasu honetan, behaien gertutasun eta gehiago gertugotik ezaututa eta ulertuta, prozesu guztioitan kontutan eukitzea. Azkenen iruditzeit prozesu guzti hauek ekintza konkretutan ikusi behar diela emaitzak, eta hemendik aurre hasten den prozesue, guain artekoa bezain garrantzitsua dela iruditzen zait.